Erretrataren adina 62 urtetik 64 urtera gibelaratzen duen lege gaia asamblearen botorik gabe eta Frantziako konstituzioaren 49.3 artikuluaren bitartez onartu izanak bi zentsura mozio eragin ditu. Liot zentristak aurkeztu du horietako bat eta Marine Le Penek beste bat aurkeztu du eskuin muturraren izenean, baina esan du Liotena babesteko prest daudela. Honen aurka istilu larriak izan dira azken egunotan eta gaurkoan ere protestekin jarraitzen dute sindikatuek. Goizean esaterako 40 minutuz blokeatu dute Biriatuko ordainlekua. Protestariak ondoren Hendaiako intzura industrialdera joan dira eta horra sartzeko bidea blokeatu dute. Horrez gain gaurkoan hegaldi batzuetan ere deituta da greba eta ostegunerako protesta egun handi batera deitu dute Frantziako sindikatuek. Arratsaldeon, Frantzian begirada guztiak daude jarrita. Gaur, Asamblea Nazionalean arratsaldeko 4etan hasi dira eztabaidatzen Emmanuel Macronen gobernuaren aurkako zentsura mozioak aiara durreta. Pentsio reformaren kontrako protestekin jarraitzen dute sindikatuek eta goizean 40 minutuz blokeatu dute Biriatuko ordailekua eta horrek ilarak sortu ditu autobidean. Frantziako poliziak errepidetik kanporatu ditu protestariak eta ondoren Hendaiako industrialdera joan dira horko sarrera blokeatzeko. Izan ere, arratsaldean Frantziako Asamblea Nazionalean hasiko dira eztabaidatzen Emmanuel Macronen gobernuaren aurkako mozio zentzurak. Bata hainbat alderdik babestuta eta bestea eskuin muturrarena. Erreformak krisi sakona eragin du sortu du lurraldean. Txaleko horien gatazkak eragin zion onarpen maila eskasa baino okerragora ekarrita. Hala ostegunerako greba egun handia iragarri dute berri ere sindikatuek Frantziako lurralde osoan eta iparraldean. Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe zehazkako ikasleek euskaraz egin ahal izango dute brebetako zientzietako azterketa. Urteen joan den asteburuan eman du aditzera erabakia Vicent Bru, Frantziako Asambladako diputatuak Twitterren eta hezkuntza ministroaren erabakia txalotu du. Peio Jorajuria zehazkako lehendakariak adierazi du izugarrizko garaipena dela eta azken urteetako mobilizazioen lorpena dela aldaketa. Sare sozialen bitartez jaso du berria zehazkako lehendakariak ere eta adierazi du onartezina dela modu horretan izatea erabakiaren berri. Guk berria jakin dugu beste guziak bezala, sare sozialak begiratuz. Sare sozialetan deskobritu dugu ministroak erabaki bat hartu zuela brebetari buruz eta gure aldeko zela. Beraz, bai, salatu behar dugu egiteko manera. Ez dira gurekin bildu, ez getuzte deitu, ez digute guri bidali gutuna, bidali dute gutun bat EEP-ri, ez guri, jakinez gure ikasleak dira lehenik konkituak. Beraz, metodoa salatzekoa da, baina erabakia ala ere biziki pozgarri. Eta pentsioekin jarraiki hegoaldean, joan den astean sinatu zuten pentsio erreforma Madrilgo gobernuak eta sindikatua eta aurrera pauso batzuk izan arren, pentsiodunen ustez ez da nahikoa, tartean erreformak ez duelako bermatuko 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. EH Bildua akordio bat lortu du, hobesten du emakume alargunen egoera hobesten dute pixkat, baina oso insuficientea da. Eta nire ustez horrek ez du justifikatzen alde bozkatzea. Eta lan gatazketan Osakidetzako garbiketa azpikontratetako langileek 2 asteko greba abiatu dute gaurtik apirilaren 2 arte. LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek deitu dute lan uztea. Euren lan baldintzak osasun zerbitzu publikoko langileekiko homologatzea aldarrikatzen dute aiara. Osakidetza garbiketa sektoreko langileek greba martxan dute. Iragarritako 2 asteko greba abiatu dute LAB, Comisiones Obreras, UGT eta ESK sindikatuek deituta. Euren lan baldintzak osasun zerbitzu publikoko langileekiko homologatzea exijitzen dute. Hala Osakidetza eta garbiketa zerbitzuko enpresa interpelatzeko lanuztea abiatu dute. Era berean Jaurlaritzari ere erantzukizuna eskatzen diote eta ohartarazi dutenez gainera, sektore maskulinizatutako gatazketan bitartekari lanak egiten dituen bitartean, emakumeak protagonistak direnean albo batera begiratzen du Jaurlaritzak.
Eta Foro Sozialak agur ekitaldia egin du 10 urteko ibilbidearen ondoren. Bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik urratsak falta direla adierazi dute. Bideari bukaera emateko lore eskaintza batekin eskertu eta omendu dituzte hamarkada honetan bakearen alde egin duten biktimak eta eragileak. Oraindik bidea dago egiteko. Hainbat arlotan konponbiderako markoak zehazten joan diren arren, gure ustez bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik erronkak jorratzeko daude. Eta kulturan Inigo Muguruza musikaria gogoan, Elkar argitaletxeak, EHZ Festivalak eta Antxete Irratiak lehenengo Paradisu zinema musika bekarako deialdia egin dute. Inigo Muguruza musikaria gogoan, Antxeta Irratiak, EHZ Festivalak eta Elkar argitaletxeak, Paradisu zinema lehenengo musika bekarako deialdia egin dugu. Gainera bekak izenburua ezin hobea duela, Paradisu zinema, Antxeta Irratiren hastapenetan, ja 20 urte atzera eginda, beti egonda familia, Muguruza familia aski gertu. Zergaitik, sinpleki festivalarekin dugun helburuetariko bat baita euskal kultura sustatzea, euskal artistak aintzinera emaitea eszenatoki bat eskainiz. Beka deialdia disko bat grabatzeko da, argitaratzeko eta sustatzeko. Baldintza bakarra, jatorrizko kantuak izan behar direla, originalak eta euskeraz. Ez dago beste mugari. Eskerrik asko! Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Frantzian, erretretaren adina 62 urtetik 64 urtera gibelatzen duen legegaia asamblearen botorik gabe eta Frantziako konstituzioaren 49.3 artikuluaren bitartez onartu izanak mozioak eragin ditu. Pentsio reformaren aurkako protestekin jarraitzen dute sindikatuek iparraldean zen Frantziako lurralde osoan. Krisi sakona eragin du Macronen gobernuak aurrera atera nahi duen pentsio reforma. Pentsio reformaren aurkako protestekin jarraitzen dute sindikatuek iparraldean zein Frantziako lurralde osoan. Krisi sakona eragin du Macronen gobernuak aurrera atera nahi duen pentsio reformak, taleko horien gatazkak eragin zioen onarpen maila eskasa baino okerragoa ekarrita. Parisko Asamblea Nazionalean hasi dira aztertzen Parisko gobernuaren aurka jarritako zentsura mozioak. Lehen mozioa hainbat alderritako 91 diputatuk sinatu dute. Bigarren zentsura mozioa Marine Le Pen eskuin muturreko buruzagiak bultzatu du. Eta RN alderdiko 97 diputatuen babesa jaso du. Gainera Le Penek adierazi du bere ASSik beste edozein mozio ere bozkatuko duela. Naiz eta ezkerrekoa izan Elisabeth Borne lehen ministraren gobernua botatzeko. Ohar batean azaldu duenez pentsio reforma bidegabea bertan bera ustea da bere helburua. Izan ere oposizioak, sindikatuek zein gizarte zibilak atzera bota nahi dute ostegunean dekretu bidez onartu zuen aldaketa. Punturik liskartzuena erretiro adina 62 urtetik 64 urtera atzeratzea da. Hala ere, Republikako presidenteak bi ganberetako arduradunei jakinarazi die pentsioen testua azkeneraino eraman nahi duela. Ostegunean erabaki zuten erreforma dekretu bidez onartzea Asamblea Nazionalean bozkatu gabe. Geroztik protestak izan dira egunero hiri nagusietan eta Parisen bakarrik 100 pertsona atxilotu dituzte. Eta ostegunerako greba orokorrera deitu dute berriro sindikatuek Frantziako lurralde osoan eta iparraldean. Eta hegoaldera salto pentsio ez gabiltzala, joan den astean sinatu zuten pentsio reforma Madrilgo gobernuak eta sindikatua eta aurrera pauso batzuk izan arren, pentsiodunen ustez ez da nahikoa, tartean erreformak ez duelako bermatuko 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Eta aldarri hori heltzeko larunbatean manifestazio jendetsua egin zuten Bilbon. Titularretan agertu dena,
izan da bakarrikan datu bat. Ia 1.200 eurora iritsiko garela, edo iritsiko dala gutxienezko pentsioa. Baina hori, kasu honenean, izango da 27-rako, eta ez pertsona bakan batentzat, baizik eta unidad convivencial edo. Orduan, orain arte pentsioa eskubide individuala zen, eta aplikatzen zitzaigun pertsona bakoitzari. Kasu honetan, disfrazatzeko moduan. Horrek adierazten du, ikusita nola doa eta nola espero da inflazioaren gorakada urte hauetan, adierazten du argi eta garbi oso eskasa dela. Horretzako, EH Bildua akordio bat lortu du, hobesten du emakume alargunen egoera hobesten dute pizkat, baina oso insuficientea da. Eta nire ustez horrek ez du justifikatzen. Lan gatazketara salto gaur abiatu dute Osakidetzako garbiketa azpikontratetako langileek iragarritako 2 asteko greba. Martxoaren 20-tik apirilaren 2 arte lanuztea egingo dute. Argi eta garbi adieraziko diegu bai enpresei, bai Osakidetzako zuzendaritzari, homologazioa ez dela ukitzen. Ziur gaude mobilizazioaren eta borrokaren bidez lortuko dugula. Bezalaze gaudela. Gure hitzarmena, gure lan baldintza Osakidetzako langilei homologatzea helburu bezala ditu. Zergaitik Euskal Administrazioa sektore maskulinizatako Bizkaiko metalaren kasuan inplikatzen da, eta bizkarra ematen du lan gaztakaren protagonistak emakumea garenean, 3 mailako langilean algara, ez aldaki Euskal Jaurlaritza bere jarrerak emakumei erabateko prekarietatera kondenatzen gai. Osasungintzarekin jarraiki, LAB, SAE, UGT, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek osasun plataformarekin batera manifestazioa egin zuten larunbatean Iruñean. Osasungintza publikoaren alde eta langile guztientzako baldintza duinen aldeko eskakizuna egin zuten Iruñeko kaleak zeharkatu zituen mobilizazioan. Ikusten dugu orain arte hartu diren neurriak oso eskasak direla, bakarrik zenbait profesionalendako mesederako eginak daudenak, eta horregatik pentsatzen dugu neurri sakonak hartu behar direla, bai sindikatuekin eta baita ere parlamentuan orain hartu diren erabakiak guretzat dezepzio, nolabait esateko dezepzio txiki bat izan dira, hartu diren akordioak ez direlako nahiko, beharrezkoak diren neurriak asetzeko. Gurea da indarra, gora guztion osasuna eta lan baldintza duinak guztiontzat. Eta Nafarroatik mugitu gabe apirilaren 3rako hezkuntza publikoan grebara deitu dute sindikatuek, LAB, Steilas, Komisiones Obreras, ELA eta UGT. Maria Txibite lehendakariari eskatu diote beraiekin zuzenean negoziatzeko hezkuntza sailaren bitartekaritzarik gabe. Izan ere, gaur goizean egindako agerraldi batean, LAB sindikatuko ordezkari Edurne Erreak eta Steilaseko Oiane Jordanak salatu dute jarrera arduragabea izan duela hezkuntza sailak eta egoskorkeria leporatu diote.
Arrazismoaren eta xenofobiaren aurkako martza egin dute Paisaiatik Donostiaraino. Sos arrazakeriak antolatuta Ilmugak lelopean egin dute arrazakeriaren aurkako 26. martxa. Gai zaldatuta Foro Sozialak agur ekitaldia egin du 10 urteko ibilbidearen ondoren. Bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik urratsak falta direla adierazi dute. Bideari bukaera emateko lore eskaintza batekin eskertu eta omendu dituzte hamarkada honetan bakearen alde egin duten biktimak eta eragileak. Gaur Donostiatik 2023ko martxoaren 18an Foro Sozial iraunkorrak agur esaten dizue. Mila esker gure ondoan izategatik eta izan zaitezte bakezaleak. Mila esker eta beste bat arte. Foro Soziala duela 10 urte lanean hasi zenean oso egoera zailean geunden. Ordutik ona egindako ibilbidea zaila eta neketsua izan da, baina eragile guztiak aitortzen duten bezala oso emankorra. Oraindik bidea dago egiteko. Hainbat arlotan konponbiderako markoak zehazten joan diren arren, gure ustez bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik erronkak jorratzeko daude. Bestaldetik, Seaskako ikasleek brebetaren zientzietako azterketa euskaraz egin ahalko dute aurten. Izugarrizko garaipena dela adierazi dute, urte luzeko borrokaren emaitza delako lortutako. Aurrengo erronka basoa euskaraz egin ahal izatea dela azpimarratu dute. Edo aurrak euskaraz bizi daitezen dugun aisialdi euskaldun bakarra, udaleku, gisa horretan prekarizatuak izatea. Bai, guk berria jakin dugu, beste guziak bezala, sare sozialak begiratuz. Sare sozialetan deskobritu dugu ministroak erabaki bat hartu zuela brebetari buruz eta gure aldekoa zela. Beraz, bai, salatu behar dugu egiteko manera. Ez dira gurekin bildu, ez getuzte deitu, ez digute guri bidali gutuna, bidali dute gutun bat EEP-ri, ez guri, jakinez gure ikasleak dira lehenik unkituak. Beraz, metodoa salatzekoa da, baina erabakia la ere biziki pozgarri. Azterketak! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Horrez gain, gutunan ohartu gira ere basoa hitza ez dela ipatua. Eta hori biziki penagarri da, gu ez gira hor bakrik brebetaren zat, gira ere basoan azterketak, eta basoan orai arte euskaraz egiten zen parte bat, eta gaur egun berean, pasako dituzten azterketak osoki faltsa izan dira. Hori guretako nartezina da, eta borrokak segitzen du, eta borrokan segituko dugu lortu arte basoa euskaraz izatzen. Eta lortu arte ez dugu atsedenik hartuko. Apilaren 22an denak Baionara. Euskararekin jarraiki, 7. inkesta soziolinguistikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak eta 1991 hona euskarak izan duen joera iraunkorra nabarmendu dute. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan egun duela 30 urte baino 261.000 euskaldun gehiago daude. Inkestak erakusten du euskaldunik gehien
16-24 urte bitartean dagoela. Beraz, behin baino gehiagotan erabili dugun adierazpen bat edo espresio bat erabiliko dut. Euskara hizkuntza gaztea da, gero eta gazteagoa. Gazteenen artean oso zabalduta dagoelako euskararen ezagutza. Euskararen eta euskaldunen aurkako oldarraldia salatu dute gazte euskaltzalek, euskalgintzako hainbat norbanakok eta eragilek herri erantzun sendo bat antolatzeko beharra nabarmendu dute tartean, martxoaren 23ko hezkuntza euskaraz izan behar da mobilizazioetara deituz. Euskaraz bizi nahi dugunok, noraino hel gaitezkeen eta noraino ez, mailuka erakutsi nahi digute. Eta jada ezin dugu beste aldera begira geratu. Epaitegietatik, garatzen ari diren gurutza da bidegabe horri planto egin eta nahikoa dela esateko garaia da. Martxoaren 23an hezkuntza euskaldunaren aldeko mobilizazioan kaleak hartu behar ditugu. Gazteok, ikasleok, irakaslek, langilek, euskaltzalek, gurasoek, zuk. Euskara aurrera eraman nahi dugun testuinguruan kokatzen dugu hilabete hauetan guztietan bizitzen ari garen erasoaldia. Martxoaren 23ko mobilizazioak erantzun herritar bat behar dute izan. Gure hezkuntza, gure etorkizuna eta gure eskubideak direlako jokoan daudena. Bide horretan urrats gehiago egin behar dira. Horregatik, hemendik dei egin nahi diegu gizarte eragilei, eragile sindikalei, eragile politiko eta instituzionalei erasoaren neurriko erantzuna emateko urratsak egin ditzaten. Guztion artean euskaraz bizitzeko eskubidea babesteko herri erantzun sendoa eman dezagun eta eskubide hori egikaritzeko guztion artean neurri aurrerakoiak bultza ditzagun. Badakigu bidean oztopoak izango ditugula, baina bidea urratzeko erabakia hartua dugu. Euskara aurrera! Eta kulturan pantailak euskaraz ekimenak sortu berri dituen abesti eta bideoklipa aurkeztu ditu ekimenaren aldarrikapenak lau haizetara zabaldu nahian. Euskara pantailetara eta pantaietan euskara, horixe nahi dute euskal herritarrek. Aldarrikapenak lau haizetara zabaltzeko modu eraginkorrena ikusentzunezkoak eta musika direla iritzita, pantaiak euskaraz ekimenak abesti eta bideoklip bat sortu ditu ekimenaren aldarrikapenak argi eta garbi islatu. Josu Bergara eta Oiane Bartrak sorturiko bestian, pantaiak euskarazeko hainbat kide, senide eta lagunek part hartu dute. Baita izuntzako neska arraunlariek edota hainbat musikari eta aktore ezagunek ere. Ekimenak berak 2 urte beteko ditu aurten pantaiak euskaraz indartu nahian. Momentu horretan, euskarak ikusentzunezkoetan zuen panorama benetan tamalgarria zen. 2021an 5 film besterik ez zeuden streaming plataforma guztien artean euskaraz ikus zitezkeenak. Horrez gain zinemetan ere euskara bigarren mailan zegoen eta telebistan sare sozial edota bideo jokoetan ere presentzia txikia zuen. 2 urteko ibilbide honetan lortu dugu panorama aldatzen hastea, lortu dugu euskalgintzarekin aliantzak eginez eta hainbat erakunde inplikatuz ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia areagotzea. Gaur egun streaming plataforma nagusietan Netflixen eta Prime Videon esaterako bakoitzean 100 film edo telesail inguru ikus daitezke euskaraz edo euskaraz azpidatzita. Ildo horretan euskarazko streaming plataforma sortzeko lanean ari dira. Euskaraz herri gara, euskaraz bizi gara, euskara pantailetara eta Oraindik baina asko dago egiteko eta erakundei pantaietan bereziki zinemetan eta ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia bermatzeko legeak eta arauak behar direla aldarrikatu dute ekimenetik. Horrekin batera lege horiek zaintzea arduratuko den ikusentzunezko kontseilua ere beharrezkoa dela azpimarratu dute. Bestaldetik, abian da euskarara egindako itzulpen onenak saritzeko Vitoria-Gasteiz sarien edizio berria. Udalak 2002tik antolatzen du lehiaketa hau eta aurten 18.000 euro bideratuko ditu haur eta gazte literaturaren alorrean euskarara egindako itzulpen onenen sarietara.
Musikari dagokionez, maiatzaren 6an Molan los 90 ikuskizuna ikusgai izango da Gasteizen. 80ko hamarkada markatu zuten artisten zuzeneko emanaldia da. Aprilaren batean berriz Zeit festivala ospatuko da Beken. 22 artistek hartuko dute parte, horien artean Zetak, Nogen, Eskabidean edota Doktor Deseo disiplina artistiko desberdinek ere izango dute tokia. Ez dut inoiz ukatuko zer den. Zeit Fest egun osoko festa izango da, egun osoko eta gainea mundu guztiarentzat. Hemendikat asko izugarri gustatzen zaigu eta haien omenez egingo dugun festa izango da. Kalitatea bermatuta dago, pantailara begiratzen baino ez dago, danontzako dago eskaintza, elkargunea da, musikariekin, lagunekin, musika azkenean batzen gaitun elkargune bat ere badalako. Nahi duna erakutsi gure emanalditan. Aniztasuna, ez bakarrik pertsonan aniztasuna, baina terra gestenan da aniztasuna. Jaialdiarekin oso pozik gaude, milaka eta milaka pertsona izango diraan. Baina, bai uste dut, jaialdi herriko bat dela, jaialdi bat non milaka pertsona egon beharra diren, jaialdiak berak zentzua izateko, ez? Zu dela proiektu bat, bere garaian eragin handia izan zuena, baina gaur egun hobe ulertu dena, nire iritziz, ez? Klaseko izatearen komplejuri bat erez, erdara traketxetan mintzatzearen aerez. Eta kiroletan emakumeen tenisaren nazioarteko egutegiak geldialdia egingo du Gasteizen. Peña Vitoriana tenis klubek beste jauzi bat eman du eta ITF 100.000 bat antolatuko du 80 jokalari ingururekin. Supone que a jugadoras a partir del número 60 del ranking mundial femenino se darán cita en Vitoria, lo que supone un prestigio deportivo internacional, situar a Vitoria y a Álava en la órbita mundial del tenis. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.